Da aikiero benara, nire aiki dugun due, zebe, juntu zen, ero benara. Da, ez era, jantzi militarra da bat, da beste gixumatea, ez doze bestako gaz, ba joateko gara. Aiki zen etorten, juntu eta zin biarra beizek egiteko eta, batut egiteko eta, da bakizu, ugun gaztiek, enik 13 urte bakarrik, 13 urte nire txenye, amak esazteze, Julian da zer, joaixe ze, iaikesetan dauen, ze ganadu hemen ere batute ez die, joan itzen. Eban horren da, miretxue, erdezarra etolako, urre pileta. Zer da amendanik, ganetik salto, hau izan ebide gero, ganetik, hau izatekoa da, ganetik salto ni. Hande ba uste, oatu ez egin da, bikiru, sentinelian, guardazie. Claro. Ni bai, ganetik salto. Ja noan baitxeteko telan. Eta nire garraz, 13 urte, erazin bertan garrura, bertan etzide. Se ha salvado por milagro. No nos ha dado tiempo de echarle bomba de mano. Estos dinein, janguik esalako guzen. Ez alako nixen momentu ez, eustantzean? Neuri pasiaten. Aitzeke nero semida zan ziren, nero semideo, da. Horren, amak esan da bela baia, bete egiten. Joangonaz, gerotxo joangonaz. Zan ziren militarra egite, joango da laizia joangonaz. Da izizien turten.